Gaur, elkartzea da kontua. Orduan datorren hilean kuadrillako afaria egingo dugu, ezta? Zein jatetxetan izango da azkenean? Konfundiduta baldin banago, Gontzal Marien txokuen ingo. Holan merkea urtengo jau. Eta danak elkartzea da kontua ez. Bai, noski. Baina argi utzi behar dugu, hasieratik afaria nork prestatuko duela. Bestela gero betikoa, aitzakia ugari sukaldetik ihes egiteko. Tranquil, Tatianak eta Bixo prestau bio faixa. Ez gaur oso sukaldari finak, baina elkartzea da kontua. Bai. Baina erosketak egitera joan aurretik kontatu ondo zenbat jende etorriko dela. Bestela gero badakizu zer gertatzen den, jendeak azken minutuan kale egiten du. Eta gero janari piloa sobran. Bai, hori begitza da, baina ez dago problema. Erosketak egunian bertan nitzen die eta punto. Zerbait erreza prestauko. Azken finean elkartzea da kontua. Bai, baina kontu zibilin zer erosten duzuen. Bestela gero komeriak. Batek ez duela haragirik jaten. Besteak itxaskiei alergia diela. Orduan errezenan makarroiak itxia. Umientzako menua. Dane guzatza jau, ez da beste munduko zer, baina... Elkartzea da kontua. Horixe. Kontatu zenbat jende etorriko dela, eta argi utzi afaria nork prestatuko duela esaldiak okerrak dira. Gogoan izan, zehar galderetan, ipintzen diogula aditz laguntzaileari. Kontatu zenbat jende etorriko den, eta argi utzi afaria nork prestatuko duen esango dugu. Kerman, lagunduko estazu mesedes? Erosketa leiztia biotitxia. Bai, noski, horixe egina dago. Neko hartuko ditut apunteak. Apunta orduan. Makarroiak, txorizua... Txorizoa? Ez. Horrelako xerik ez du Tatianak jaten. Tatianak ez da bela txorizua jate, ez nik izinik hori. Orduan, onjoak iningo ditugu makarroiak. Apunta. Ontxoak, horixe entzun nahi nuen nik. Ikaragarri gustatzen zaizkit ontxoak. Baina oso garesti daude. Tranquil, nera itxak hartutakoak erabiliko ditut. Azte bururo joaten da onjotarata. Zure aitak bildutakoak? Inola ere ez, oso arriskutsua da norbera jasotako ontxoa jatea. Pozoitu egin nahi gaitu zuala, hau da marka. Ai, ama, orduan beste rezeta bat asmatu bio, eta txakakin itzen bo, hori bai dara merki. Txaka merkea, hori xelen izango zen. Orain oso garesti dago, importazioko produktua omen da. Intxa horrekin orduan. Fruitu lehorrak? Ez. Gontzal Marik debekatuta dauzka. Izan ere, Gontzal Marik ezin dugu... Kerman, nazkautan haukazen, nik ez dota faixa prestau bio. Punto. Alex, basai, zuk prestatu nahi duzuna, eta horixe jango dugu guztio. Azken finean, elkartzea da kontua, ez da? Ez dakit banik. Xe atzizkia erakusleak galdegai direnean erabiliko dugu. Horixe entzun nahi nuen nik. Hala, horixe egina dago eta tankerakoak ez dira egokiak. Horien lekuan, hori egina dago esango dugu. Jarrai dezagun zerrendarekin, Alex. Ea, zer prestatu nahi duzu azkenean, Ez ebez, jatetxe batera joangoa, eta holan bakoitzak nahi daben aukeratzen dago, eta puntu. Horixe da errazena, baina kontu zibili beharko dugu menuak zenbat balio duen, ze... Nik ordainduko tranquil, menuat ordaintzea gaitxek ez naiz pobretuko, eta elkartzia da kontua. Bai, hori argi dago. Dena den ondo begiratu zer jatetxe aukeratzen duzu. Izan ere... Ze daukazu oin. Jatetxea erdialdean egotea komeni da. Oso garrantzitsua da hori. Bestela autobusak noiz arte ibiltzen diren begiratu beharko dugu ondo. Izan ere... Zentroko jatetxe batera joango bat, tranquil. Eta gero, nahi badozuen nire etxera etorri lotar. Azken finean... Elkartzea da kontua. Baina Mikel Pablok alergia dio hautsari. Zer bioz esaten, nire etxean hautsa dagoala? Horixe bera. Korman! Ai, Alex, lasai, ez nuen hori esan nahi. Pentsatu gabe esan dut. Hobeto neurtu behar dut zer esaten dudan. Alex,
Alex, ahaztu, azken finean elkartzea da kontua, Lagunekin afaria prestatu nahian ibili da gaur Kerman. Lehenengo zatian ikusi dugunez, zehar galderetan aditz laguntzaileari ipintzen diogu. Hobeto neurtu zer esaten duzun, edota begiratu zer jatetxe aukeratzen duzun, esango dugu. Eta ez, hobeto neurtu zer esaten duzula, edota begiratu zer jatetxe aukeratzen duzula. Bestalde, xehatzizkia erakusleak galdegai direnean erabiltzen dugula ikasi dugu. Horixe da errazena, edota horixe bera esan dizut, esango dugu. Horixe egina dago eta tankerakoak ez dira zuzenak izango. Hori egina dago esango dugu. Horixe gaurko ikasgaia lagunok, zuek betikoa. Honekin edo harekin, baina egin.